Ai. Jode, nuko hostia egin dugu niri horako karrera baten sartutea. Mendian dago, kalean ez dagoena. Kalean ez da sekuloten. Mendia da netzako elkarte bat. Elkartzen gera denok, eta nik ezagutzen dut, jendia, baina izugarri pila bat. Burue da gehien hemen. Manuski hankak emon beste niri. Hantze doaz legutiokoak, ontsi bertan aurratu doztia. Hemen, kotxe eskoba neunaz. Da posik barrez. Jakin daigune irtera goizeko 7:00 izin dela. Puntu honetara heltzeko 7-8 ordu bat pasoko direla. Eta espero dugu ordu bi terdietan heltzea. Hostia. Hau da Urbasa. Hementxe gauz. Hementxe nau. Hauen dios. Zein ederra. Zumo bat egin dut, nik bain dela 40 urte hasi nintzen egiten zumo hori Pirineotarako eta Europako herritara juteko eta hola, eta ni mendian beti bildu dut mendira joteko indarra ematen du horrek, eta gero zumo horrekin txokolatea. Pentsau izin dut ondo noala, ez daipa. Hostia, urtengo nazen nik emendik. Urten ezemeko pagotik. Bitu zenbat lagun dekozen Alexek, Urbasa punta hontan be, lagun bat zenan presentaiako bertara laguntasun hori emotera. Ze, noiz iritsiko zeate kanpina eta ordu bat aterdia gora eta, zerbait emango diat. Hori esan diot, Hori ez da gizerre, zakati. Nik uste dut, hori eratzen daunean, zairua salto ingo dula, zakati oso ona da. Beno, ondo noa. Berrota 4 kilometro noa. 3 kilometro, netik. Nahiko polito, ay. ¡Vamos, equipo! Gracias por venir, Neure bidea hain eta listo. Besteran, besten jokuen azez gero enasaiegetan. Joder, venga, Alex, non nago? Txandon daukan pineia. Beno, hotzeiak, Urbasako pankan pine, marketan deu. Ondo da dana, beraz, punturei egonaz. Apai, Alex, venga! ¡Ya, motivo, hermano! ¡Apa, Ramón! ¡Geldi, brazo ahí! Vale, Geldi! Ondo. ¡Ya, motivo! Cago en 10. Ongi, cago en 10, no. Berba zinen nire eskorrikan apuru bez. Karo, emetik etorri nok eta jode, gero bajatuta emetik hau dena pagadi bat, ha? Claro. Bidea, aportxu marka bartu dire zinio eta jarraitu. Pentsatu dugu, Hei! Hain dios que punto titán. Ean hori lasai, bazio gehiago eta ematak gure. Jode, gozo dau? Bai. Eta hori dek, hola! Jode, Ramon, ni esker. Ustepa. Ostia, Ramon, zer esan duzu dela? Melokotoiei, kendu diot, azala, buskatu dut txiki-txikia eta pitxera bate bota ditut. Eta gero naranja indut, ebaki eta gero espulbitxo eta gero hartu dut batidora, eta batidora txiki-txiki indut, eta ikusi dut ondo dagoela txiki da, eta primera da, zait. Mapak oin emoten dozko esan dira? Hemendik aurrera joa.
Pues venga, que vamos a ir tranquilos, pero nos vamos yendo ya. Hale, Niki edo aldatute zoaz? Hortik goiti, egin nora. Kilometro dauz hemen? Ba, behitxoa, gero, ja. Enua txarto, Ni petxena eta nauen txarrau egongo nintzela. Honi botateko ja. Hau izoztute, hau bestea be bai. Orduan gehiago sufritzen dut. Uretan bosteko nikakean, Bai, uretan. Ez duk erreza, aldorti pagodetik, gara, torrinez bakarrik hor. Claro. Bai, ibilbidea toko behar. Bai. Baina, hasi ginen bat. Joder, Ramon, me cago en Dios, Ramon eta Ander, bai hau, ez dago botilleroak, Ramon? Neko, Botillero de primera. Eguzkie jodo hau bai, eguzkie jodo zu horti, me cago, buenazo, eskerrak aizia ponuzu eta berena. Joder, Ramon, me cago ez, horrela bai. Horrela bai, amaita dutela nik karrerea. Lehenengo etapa indugu, goizeko 7 urten gara Iruñan eta hementxe gauz Urbasako kanpinean, arrastiko 3 izango dire, 60 kilometro bueltan nien duguz. Atzekalden hasien ez etorten, eta atzetik eta bakarrik, ez? Orduan aurra apurtxo bet hemenko pagadi honetan, bueno, ez toki jakin, ez? Bakarri zatoz, ez dut ezetan tokie. Orduan, bueno, ezetu baina espaldien etorri gabe, ez? Orduan ez da erreza, ez? Eta hemendik aurrera neuren lasterketa egin behar dut, psikologikoki gogorra iten ari eta, ze, bakarri joatea, hori da, bakarri joatea. Gure apurtxo bere karriko ez duzu handar? Hori Mario, hori. Bai, oso dago, Este. Mi esker, Ramon, cago en sos. Ez nagoen txarto, pulito, a ber, klabea da, oin Legutio arte, Legutio ze da, 110 kilometro? Bai, enda maoz. Ba hori, oin egino eta egino txapa. Ramon? Bidea ezagutzen dozuzuk emetik? Nugu gauz emetik zetan, apistea onarte, egin hor bajatako? Hortik joan berko da, hortik aurrera. Hemen, emetik atoz, horretzen duzu, meko partetik. Arai hau izango da, Ez, egino. hau. Arai hau da, dago egino. Bai. Hori sartu, Bai, eraman got, ze... Beste pixka bat botako dira eta bate. Pentsa buruen hori, Legutio. Bai, hori deko duruen. Oin hogeinaka. Ontxedeko da, hoge bat kilometro hogetan lau araiar arte eta hori eginon hartu behar duture, 17 bat kilometro gongo dire eginora eta eginotik ba hori, elgia osoa eta ia Legutiora dauzela beste 40 kilometro hori izango da gogorrena, ez? Eta Legutio 115 kilometro, ez? Orduan hori, gitxike. Mi esker, Ramon! Zorrelatik. Mi esker, Animo. Hemetik da, hemetik da. Venga, eskerrik asko, Venga, bote! Bai. Ja da 60 kilometro beteta eta bakarrik. Bueno, animoso. Egin nora bajatu benaz. Ja bai, men ez dago ez markaute. Zer ere ez. Eskerrak eguraldi hona daula. Oin eginora llegau eta eginotik ointxe egino 40 kilometro pasa. Eginotik araia begiradea Legution, ez? Beno, apurtxu begaldute noa. Hementik joango nergitxio gora bera. Hementz. Iruña Bilbo, baina Iruña Bilbo... Joder, ez da marketa esebez hemen. Ostia, temporea galtzean hemen, a ver. Ai, a ver. Nagoa da hau. Bale, nago botzuet. Ia bizatxo bat dagoen norte beti. Ego mende bateko norabia guatukot. Jode, ze hostia dago. Ai, Dios. Ia topeta duten bidea. Fortxu bat urten idena zamen. Vale. Hostia.
Ongo batzu topa dudaz, moletuz batzuk. Baina, hartzeko moduan. Ostia! Hortxe ematen dago bidetxu eta hola, apurtxo beberatxu hau. Bai, venga. Zer, amete joango naz. Azken, galdu dut hementxe, kagoen sos. Apurtxo pagaditik bebai, enredaunaz. Hor joan eta denpora desente. Honezkero egin honego nintzen, ez? Gabiz, 70 kilometrotara urreratuten. Froga esan behar dut, nipetzen da nagoena, baino gogorra hua iten ari jata. Bakarri noa eta buruari denbora guztien bueltaka, pagadi eta tipasau gara, eta inoz ez dira maituten, ez? Orduan, jode, akosaten da. Oindekot tarterik gogorrena nire ustez, eginotik oin 7 metroko desnibela deku, da gero helgeatik eta legutior arte, ez? Orduan hor hasten da gaua atrapeko este oin eginotik bueltan. A ber. Gau ez ibilten mendien badago ohitute, korrika egiten ez dauen ez ohitute. Hor da lagun taldean onena hor joatea da, ez bakarrik geratuz, burue jaten hasten zara eta... Legutior haiek eta manaz, amaituten dut, hankak esposti faietan. Apurke. Arabara sartzear gauz, Nafarrotik. Arabata gero Bizkaia. Baina zintzakut maite, zuk nahi bezala, ez da nik nahi bezala. Zerako bidea, hau dola hostia. La hostia, remente mionaz nire gaur. Bueno, bakarri nator bai, da berbeiteko gogo bateko daz, ez? Rusiten jata hau, txinin behagote, aguanta hau behagote, hostia, ura. Ura osoa. Antxe gelditan da Iruña, da han Gorbei ikusten da, Gorbei eta Aldamin. Elgeako eolikuek, dan azpien legutio. Horian egin helburu egontxe bertan. Apurke. Han ikusten da dana, hementxe egino. Hori ikusten da egino. Eta hementik eginotik hori pista guatukot. Honiko nezkero 45 minutuko aldeatekie, itxi gora bera, nahiko polito nabil. Apurke. Zelan? Ondo, polito nabil, Galdunez apur betortik eta pista bagoatu tor kilometro terdi goraka jauen aletxe goraka da gero berri 3 kilometro galdu da. Behar da hor da. Ointxe sufrido, bai, ikusi Gorbeian, etxea gero eta Gorbeian. Hori, un bakarri gor geratu hortik goiti eta hautzin. Bai. Ai, amatxo meitia. Etxe Gorbeia gero eta Gorbeian ikusten da, Hostia. Zugazkeru eta hor sartuko zo? Bai. Ez duzu edan etxe bata? Ba ez. Proba batzukin da. Bai. Ondo nabil, Ai. Jode, haiek eta manaz leguti orander, igual sorpresa moten dut, Hori. Ai. Honi basilina gure oso, unen mongeia eta bastoiak, eta besterik ez da. Ez. Hona, zumaz, Ramonen zumaz, ondo, Jode, Ramon, zer esan daudala, me cago en Dios, ez dakit baina indarrak emondostez, Bai, ez? Bueno, ez dakit indarrak emondostez, baina gozo... Nik uste dut, hori, eraten duenean, zeirua salto ingo dula, zegatik oso ona da. Gaur, karo, bakarri noa, honik aurretik taldeka doaz, da bidea zautzen da hori, hostia, ez da erreza, la ostra. Bueno, honi nio jarretu dut horrekin, bai, honegaz. Bueno, bai. Bueno, polito nabil, me cago en sos,
Indoguzen entrementotarako eta horrela, akauen zoki, Hori ba. eukin eskero 10 egun gehiago. Joder, buelta bi, joan da, etorri. Bueno,